Ongi etorri sukaldarien ligara, Euskal Herriko sukaldari onena izendatuko duen lehiaketara. 50 sukaldari profesional eta amateur ariko dira lehian, 10 astez, 25.000 euroko saria lortzeko. Sukaldari onenaren titulua eskuratzeko ordea, Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzeko lehiatu beharko dira sukaldariak. Apuskatuta da! Saio bakoitzean Amantal zuridun sukaldari onenak soilik jantziko du Amantal Beltza. Erabaki zoragarria. Nor izan da Amantal Beltzarekin eta gure izarrekin lehiatzeko aukera lortu duen sukaldaria? Oier! Bai, zigara eta desafio gogo handiagoa ez azken finean. Baina erne, inork ez du esan eta erraza izango denik onenen artean kozinatzea. Ea, ze sorpresa badaki belortan orain. Oier, sukaldari burua izango zara. Goi mailako sukaldarien gisara, taldean zein bakarka moldatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute Amantal Beltzek. Gizue, konfiantza deko zuega, bale, talde bat gala. Zelan dago azpitik, altxapur bat. Apurtzen da. Erabaki hartuta. Gorane! Eta gaizkien kozinatzen duenak sukaldarien liga utzi beharko du. Nola ikusten duzu, Jone? Bueno. Nondak azu saltza? Hor, nebera. Temperatura jaisteko? Sukaldarien liga utziko duena da... Jone. Apur bat desilusioa dauka. Nork lortuko du gaurkoan Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzea? 7 zenbakia izango duzu hurrengo saioan. Bai, kristona izan da. Gabon guztioi, oso harro gaude Euskal Sukaldaritzak munduari egindako ekarpenagatik. Baita ere sukaldaritzak gure herriari emandakoagatik. Eta hemen sukaldarien ligan beste ekarpen bat egin nahi diogu munduari. Euskal Herriko sukaldaririk onena bilatzen dugu. Lehenengo saioan lehia estua bizi genuen. Ongi etorri, Oier, 7. zenbakia lortu zenuen. Hortxe ibilizinan jota fozelako ondo ibilizan Oier ez da. Oier, ikusi gendun zelan joan den saioan, oso ondo hasi zitzen hasieratik, gero sukalde buru izen zinen, eta gero ja Hilarion foakin ja, jugadia remata bintzen duen. Oso ondo egin zuen, Zorionak. Bai, ez da erraza izan eta ja lortu dut, osak iraundezala orain. Egoitz aurreko astean onenetan onena izan zinela. Eta badakizu gaur, sukaldari buru aritzeko, lana izango duzula, baita ere, aurkari izango den sukaldari buru aukeratzekoa. Esan gabe baino, pentsatu duzu horri izango den? Bai, egun hautan bueltak ebili naiz, haina ez irabazteko gaur, eta nik uste aldela. Gorane! Bai, Bibra honen enbaixadorea, bai, hortxe aritu zinen, sukaldari buru lanetan. Zer moduz esperientziak? Ba, ona, guztoit jate liderra izetie. Bai, Ba, baina bizitzan, depende egune, igual ez, baina... Tira, hau etxek dira gure gaurko 7 izarrak. Ongi etorri sukaldarien ligara. Iritsi da gabeko lehen norgehiagokari aurre egiteko momentua. Nork lortuko du azken Amantalaz jabetzea? Astero legez 16 lehiakide gogor arituko dira Amantal Beltz preziatua lortzeko. Gaurkoan, 6 sukaldari profesional eta 10 amateur izango ditugu gure sukaldetan. 7 izarrak argi ibili beharko dira, izan ere plater honena kozinatzen duena euren aurka lehiatuko da bigarren fasea. Okerren egiten duena ordea, sukaldarien ligatik kanpo geratuko da. Gabon! Egizera 16 bajatzen dienien bera, beti nahuela urduri. Zuek izango zarete gaur Amantal Beltzaz jabetzen saiatuko direnak. Zuetariko batek Amantal Beltza lortuko du, baina beste batek sukaldarien liga utzi egin beharko du. Leia ez da erraza izango, ez da, Javi? Ez da erreza izango eta badakizute zein arrisku ekar dezakeen Amantal Beltza lortzeak ere. Ez dizuelako jarraipena ziurtatuko eta ongi lehiatzen jarraitu beharko duzue.
Hori da, baina badakizue, finalera iristeko beharrezkoa dela 7 sailkatuen artean egotea. Lehen norgehiagokari ekingo diogu, plater bakarra kozinatu beharko duzue, eta orezko gonbidatua dugu gaur. Patricia Viteli! Etorri honea Maitia, zer moduz? Ongi etorri. Bueno, gure txorieneko aurkezle maitagarria Instagramen be, hortxe jarraitzen zaitxu hau, tope-topera. Errezeta baulan oso bizualak eta erreztxuak. Erreztxuak, bai. Oso guai. Tira, eta gaur zer egin behar dugu lehen norgehiagokan. Ba, zapore biralak! Tira. Itxurosoak diren, platerak egingo ditugu, ez da? Baina, gero zaporez be ona dausenak, Bai, ez da? Bai, bisak izan bide, bisadi garrantzitsuak. Bueno, eta Patri, gaur zer kozinatuko daue gure lehiakideak? Gaur, sare sozialetatik eta gabizela, ikuste ditugu hor argi ustaiak eta aukeratu dut, sare sozialetan arrakasta auki dauen 2 errezeta. Ez da arrasateko euskeria, da japoniera, da katsu sandoa, batetik, eta bestetik tamago sandoa. Katsu sando eta tamago sando. Eta hoi zer da? Igual ikusiko gobeto, ez? Gobeto, Dikiko dugu? Venga. Ieba. Bueno. Dio gitarteko die, tamagoa arrautzana, eta katsua txarrixak nintzen dara. Vale. Eta, ezaugarririko lan berezixena da, oso ikusgarrixa dela, garbixa dela, eta oso birala indala sare sozialetan, Oso ondo. Zuek prest hau egiteko? Bai. Tira, beraz, tamago sando eta katsu sando. 20 minutu izango dituzue, sandwichak egiteko. Prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zo! Nundik hasi beharko dute zein izan behar du lehenengo pausua bai sandoren kasuan eta bai tamagoren kasuan? Lehenengo nik ingo nagoen betegarrixa, batez begero ogisa bigunez geratzeko. Nik ogisa ingo nagoen kurruskari egoteko azkenengo momentuan ez biguntzeko larrei. Asko ezagutze ditugu, pintxo barretan eta egoten dinako sandwichak egin jaia, oindala bi aste, hori da, hori iztogura. Arrautza egosteko orduan, ura irakin, ura horri gatza botatzen duzu zerbait, edo... Nik botatzotza gatza, egosketan nik ingo nauen motza, 8-10 minutukoa, eta gero ez dakit aukiko dauen aukeria sartzeko urotzetan segitxuan egosketan gelditzeko. Ematu igual errisa dela, sandwicha dalako, baino... Enbida eta azkar. Enbida da, minutu gutxi, zenbat izan da, 20 minutu? Hombre, elabora gonbidalako, azkenien moten daudela erreza, baina gero, ojo, kuidau, esaten dala. Eta gire maitza oso orekatuak. Gauza kurioso bat, amen, hauetxek hasi dira, asarekin, eta bakoitzak modu guztiz ezberdina du, asa prestatzeko. Batetik, itxasot hasier, hasi dizez hortxe. Laminak amosten, bestetik baladi hasi da, hasieran ostuak kentzen, ostuak mosten hasi da. Bakoitzak ikusiko dauzela nahi, anik ingonara fina itxia. Bai, japoneak di oso zorratzak horrekin, eta guztetan akitana perfecto. Betxu zelako ondo da bilen itxen. Honek? Eskua badauke. Bai, eskua badauka. Tekniko aldetik nahiko ona naiz esango nuke, orduan ez dut inongo arazorik errezeta horiek erreplikatzeko eta nire eragiteko. Eta egin duzu jauri? Kegoian esan didate, gorringoa, ez dakit. Ja. Eitxixua banikoa, ja. Oindikan lana dakate eta denba gutxi ez. Grupoko izen bazan, beste grupoak asko beto. Nik uste hemen ogia, gorritu, ez duela gorrituko, baino ederrek, gurina egurtzi dio ogiari, eta... A ber, printzipioz da sandwich bat egitea, erreza dirudi, baina arrautza egozi behar da, eta denbora kontrolatu, eta kaos apur bat izan daiteke.
Zezatu ezte urduri jartzera? Ez, bueno. Presiorik ez, Zenba denbo da makionek? 3 minutu dara ma horrein. 3 minutu, da zen denbo behar du? Batzuk 6 eta beste batzuk 10. Ezin gozu zein da zure taktika? Pues abanikatzea eta beste bai. Hortatikan aparte, zein da zure taktika arrautzakin? Bueno, atera 2 arrautz. Eta no ateako dituzu? Komo nola? Nora? Pues, bol batera. Goportxo bat edo aukiko Eta bol erantzin ura hotzakin. Eta ura hotzakin, osteko. Eta ura hotzan nola kasu? Zu diseinatzaia zara ez da, eder? Bai, ikertzen da, ez? Baina jakingo zuzelan jarri polit zezu, hortara dedikantzen zara. Ni nahi nuen egin borobila, baina esan diate ezin dudala. Ni heldu bezain laster, hasi naiz begiratzen plater guztiak, nire pentsamendua da, momentu orotan, presentazioa, sobre todo. Kaixo, zemuz? Kuskau intzaizue. Pare bat. Zein da trukua, ez gustatzeko? Honekin nola Hola, poliki hartu, arroz bat hartu, eta poliki. Saiatu naiz, baina... Bai, mimo handiak. Ura egosteko tapa jarrita, tapai gabe. Ontxe laizterrek, endu berdet, Laizter, nun jarriko txuzu? Ur hotzetan. Bale, ura hotza prestatzen jun. Badakit, pauso batzu jarra berditutela, ez? Osa, hasieratik, eta ja nastu nahi zen hitzak, abo. Ixatu ez duen, itxaso? Hala, 25 ba, 25, zema, bale. Plasa dena kontrolpian. Hasiera batian dena kontrolpian, dena ondo, ideiak oso argi. Sierra, zer moduz? Ondo. Hemen onduan dakaten etxeko bandera nere nagusi ezan zuan duela 23 urte, itxaso. Elkar ezagutzen gara. Patrik, kontako dotzut. Asier izan zan itxasoren ikaslea. Salon, gaizk espanak? Bai, ni jatetxe bat jarri nun saloen, euskal jatetxe bat zan. Ni ez nintzen sukaldaria, ni bakarrikan, negozioa jarri indun, baina momentu bat jakin batin, sukaldari gabe gatu nintzen, eta esan nun, venga, hemengo jendia eramango, eta beha etorri nintzen, ikastola eskolatikan atera berria. Eta gara, nik ez nekizkin platerrak egiten, eta orduan esaten nien, ni bakin nola egiten ditudan gauzak zuek egin. Orduan horrela ikasi nun, eta horrela egin nintzen sukaldin. Eon. Igual orduan esan genke itxaso suizan zinanela beran ikasli? Totalmente. Ni erakutsi nion sukaldatzen, baina bere jatetxean erakutsi zin lan egiten. Nire bigarrengo ama esan nuke. Nire ama ez da beste ama bat. Ez dago asko da itxaso. Beti laguntzeko prest, beti gondoan ere onduan. Asierrek esan eiman, itxaso gatik nik galdu be bai. Bai, eta ni behagatikan baita, Behagatikan ni galduko dut. Zatik asko lagundu zian baita garaian, eta nizak atarazorik. Nire ere bilo jutia. Bata edo besti ere bazten badu bilo konten gatuko gea. Eta jasta, eta ez do gehiago. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. Kaixo. Zemuz, arroltzaiago. Zer pasa zai arroltzorri? Puskatu zait, baina nola puskatu behar du gero. Ja, baina hori ez da zuzena. Dena, inbiar da, ondo. Ondo egosi, ondo zuritu, ondo txikitu, ondo zatitu. Horrela da. Eta beste arroltzak zen bat moda makite? Oiek 6 minutu, igual horregatik buskatu zait. Ura hotzetan jarri, bestela egosketa jarraitu egingo da. Puskatu da. Gutxinaka. Bueno, minus 10, baina orain berreskuratu den nota. Konzentrazioa biezu. Claro. Murphy existitzen da. Eta ez dakiz zergatik beti dago hemen gainean. Eta bakizu egosten dozunean arraltzat, beti gorringoa gelditzen da leku batitik gertuago. Pues ni erabaki dut zabaltzea hortik. Eta buskatu da. Desastre. Bitxusan da bilena. Dabiz, ez dieldu kompletetan. Keba, denboraz ez diderik, txiko. Sukaldariok, 2 minutu. Denboraz, nik batzuk ikuste ditut, txarto. Zarraltzan zuten daukie oso bero, batzuk egositxabe ez daukie, da zuritxin bidau eta dana. Arazotxoren batzuk ja aurre ikusiko dira. Ez di jusua. Baina.
Ez zaio juten, egin dezak hemen? Tio, tope, bai, utzi hori tope. Utzi zuria. Ah, bale, Utzi zuria, bero, ba, ez dira indarrik hartzen zuak. Ez dira indarrik hartzen, eta ezin nuen, ez ogi moldia ezin nuen gorritu, eta txerrutxuleta ezin nuen egin. Eta hor sartu da itxaso, eta bere zutan egin dudena. Igual pixka gehiagin behar nun, nire janaria, baina nahiago nun ni atean eria eta berak egitea eta ezkanpungatzia. Hori oso klaro daukan. Ez que urduri jarri naiz ikustakun bea nola zegoen. Ez dula bukatuko. Sukaldarioko 30 segundu geratzen dira. Ira, baladi, finito, bere apostu amai gainean. Zer pentsetan duzu, Amairu kira. Biazten doi joan, Zela gainea. Dena garbi, azkar. Dena kontrolatzen nahi de gainea. La teknika ona gainere. Bueno, enunkan hori buruan, baina nire egin beharra errezeta hori ondo egitea zen, sukaldea garbi mantendu, ideiak mailan plasmatu eta platera azkenan horren emaitza da. Bost, lau, iru, bi, bat, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Nik uste urduri ez neola, igual azken finean urduri neon, eta saiatu naiz, baina karo, oso leku txikia da, eta goituta gaude sukalde hundiak. Momentu guztian, egon naiz oso kontzentratuta, baneukan buruan plana eginda, bai azakin hasi, gero txerritxuleta, saltxa bukararako. Bueno, Eder, hau zer da? Zandu dekonstrukzioa. Ja, bueno, hau nire ustez desastria da. Ikusi zaitut larraiko lasai, abaniko horrea, hori oso ondo da, baina, bueno, hemen etorri gara gauza bat itxera, eta ez da zuen. Hau ez da dugu dastatuko. Ez dut dukatuko zinatzen. Zaiatu naiz, baina ez dut dukatuko zinatzen. Baladi, ikusi zaitu garbi, txukun, gustora eman duzu lanean ikustea, eta emaitza ere, txukuna politia baditu, gauz batzuk agian hobeto ditzakezunak eta ziurzuk ere badakizula zein diren. Ertzak, bai. Ertzak, bueno, gabe zuzenagoa izango zen. Zer berrogei? Hemen berrogei, en construcción. Hau de construcción, da ni en construcción. En construcción, eta zer, ez da gize pasa, ez da gize. Ez que ez dozuen, ez zertan eman dozu denpora. Hauek, erakitzen, ez da gize pasadan, denetan. Ba, ezin dugu daztatu, ez? Uf, rapapolbo. Aitu dut, ez detela eserri, nola ez detela eserri. Hemen dago, egin da, ez det sandwiche osatu, baina, osea, iteko zeuen, baina moztuta da, ogia moztuta da, mantekila dauke, baina... Hemen zer pasa da? Iskinak mozteakon, iskinak behandu moztu ditut eta dana aldein. Eta ez alda proposa epaimaiaz pasatzean ian hoi gordetzea? Baina eskez dit eman denboraz pendiente neon... Itxuraz, nik hau bakarrikan ikusten dut hori gabe, bueno, ez da ondo, baina horrekin emateu... Zergatik ez dozu bukatu? Ez dakit. Denbora falta esan dute gelditu eta gelditu naiz. Ja, bueno, baina beixetan joan gare, Azkenengo korte hori emutea, ez dakepa, hainbeste denbora tardetan dasun. Zer gertatu zaigu zuarekin? Arazo larriak. Arazo larriak. Eta nola... Konpondu duten, nire ezkerreko... Nire ama ez dan beste ama batekin. Zorionak egindako lanagatik, eta batez ere egoerari buelta nola eman diozunagatik. Benetan, zorionak zuri ere. Itxasu, esker lortu dut platera bukatzea. Bere laguntza gabenin, ez nuke platera aurkeztuko. Ez dago besterik. Ondoetarikoa, dastatu ingoet, bai? Bai. Arrautzak goiko partian bihartzun. Berez, plater errez bat zen eta ez da ondo burututa.
ni naru ziur Maite edo ni kalera goazela. Biotadiko bat, kalera doa, eta pena ematen dit. Ez, bakoitzak baditu bere punto fuerteak. Eta noski ere ni baditut benereak. Orduan kontutan eukitzen ditu hori. Iritsi da momentua, berehala jakingo dugu nor izango den amantal beltzaz jabetuko den sukaldaria eta nor izango den sukaldarien ligatik kanpo geldituko den sukaldaria. Gerturatu daitezela 50, 40 eta 45. 50, 45. Dute bukatu, Eta nik gaina 3 bialdu dut etxea. Bai, ni baita, Eta guretzako beto. Esan zen Seguro? Bueno, igual itxuraldetik ez dira oso polita, baina abanguardaizta bat dira, ezta? Bai, originalak. Nik ez da gura gaiztu izan Ainoa. Bueno, Ainoa, hemen ikusten ditu 3 lehiakide, 2 plater eta denbora kudeatzeko falta handi bat. Badira beste kasu batzuk, nun 2 lehiakiden artean, suplaka batean atera dituzte 2 plater. Beraz, ez dago aitzakirik denboraren kontu hori erabiltzeko. Atzeko lehiakide guztiek, platera ezartza jarri dute, platera aratza lortu dute, eta zuek, batzuek ez, eta modurik egokienian, beste batzuek ere ez. Imagin eskasa, eman dugu. Ikusi dugu konzentrazio falta generalien, antolaketa eskasa, hemen ez dau fratel bat. Hau bukatu bari dau, eta hau bukatu bari dau. Benetan, ez dakit. Kaos bat, hasieratik. Hasi naiz alrebezka, eta egile da, hasi naizela beste era bat, ez neukena pentsauta, hola, hasti eta ja, piu. Zu gero ondo defendatzen badozu egin dozuna, guk onartu ingo dugu. Naiz eta estriktamente eskatu duguna ez izan. Ni neuen estriktamente horrekin, jatzatu naiz eta jazta, baino. Egin behar zenuten platera simplea zen, eta niretzako okerrena batzuen jarrera. Hau, sukaldarien liga da. Eta guk perfekzioa behar du. Hemen daukagun emaitza desastria da. Followersak lortzeko gutxillo. Epaimaikideok erabaki hartzeko momentua iritsi da. Ezer presentatu bali badu, baita izango da karea. Normalena, igual irure. Ni bere pentsetan da. Pues a ber, Eder eta Maite argi eurek ez dute bukatu. Ez Maite ez ni ez dugu platerra maitu, eta biok posibilitate berdinak ditugu jateko etxera. Epaimaikideok erabakia hartuta dago. Gaurkoan etxera joango den lehiakidea. Berrogei. Zenbaki izango. Eta Maite, etorri nigana. Bai, lasai, eman niri zure amantala. Ez dut zeba, aurkeztu. Osa, jumar nun bolakin. Klaru zeuen. Esperientzi berrile bizi izan dut, eta horrekin gelditzen naiz. Osa, pena, ez segitzi. Bueno, etxin esango ibe, ama esan intzi ben, kontuz denborakin. Esate zute ez aitzakile, baina ezke banekite. Ezke oso zaila da, Maite, normala da eta oso zaila da. Eta alaba, nire alaba togo zaigurura. Osa, klaruta, negar guri sartzen zaite. Oain etxea joan Maite eta hon praktikatu etxean. Eta entrakin. Zikatuko, lasai, presi gabe. Slow cooking. Osa, ni slow cooking. Bueno, Maite, eskerrik asko.
dena, hain denbora gutxi oti, Eta etxean esan zidaten, Maite, kontu zibili denboraki, efectivamente, pum, eta la primera de cambio. Baina, bueno, esperientzi bizi izan dut eta listo. Eta orain Amantal beltzaren jabea ezagutzeko momentua ere iritsi da. Eta nor izango da, nortzun artean egongo da Amantala? Oreka ederra egon da, oso ondo egin duzu. Baina mesedez hurbildu maira. 22 eta 13. Egia esan ez nuen espero. Zeratik, azkeneko segunduan esan dutenean utzi itzali zuago ez dakit esan duten, momentu hortxan justo azkeneko zatia jarri du platerian. Guazen, baladi, guazen. Bakio hainua berez hau eskuekin jatekoa dela. Bai, baina... eskuak txukun egingo dugu eta bakoitza bere katsu sando txikia dastatuko du. Hori da, Asierren katsua. Ez dut deuze probatu. Saltxa, ez deuze. Bueno, azkenin urte asko dira, esperientzia badakagu eta askotan pixkat ikusita eta badakigu zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Gaina ni pentsajat oso fina izan dela, saporien be igertzen da eta hasieratik esan dut behitxu. Horrek, fin da bilanien da. Apustuetako bat. Bai. Zarrik asko. Patriziak esan du, argazki bat entzako izango zen bezala, saiatu naiz, alnuen itxuri politxen atatzea platerian, da hortikan aurrera, epaiek esan dute. Ze ondo, hainbeste azpimarratzen gabitzen denpora hori, ze ondo erabili dozun, arazo bat euki dozunien, aguro pentsa dozula, erreakzioa dozula, aldamenera joan zara, berabe oso gustora etxidotzula, eskerrik asko zuri bebai, eta, azkenien plato zoragarri bat gara dozun. Emaitzatera da. Bai, oso ondo. Hala, izurarekin goaz. Bai, ni pentsatzot amairuak ongi egin duela bere lana, Oso garbi, oso txukun. Eta oso seguru ere, konfiantza askorekin, osake... Argi da garbi. Patrizia, zitxura? Itxura zoragarri zaukan, Baina saltziekin aldamenian, barruan zaukan, baina aldamenian be, nahi badozu apurtxoa geixa bota, politxa. Gainera, gero, ikusi dut, olixua botatzen sotzala, distira emoteko da, horrek bebai itxuran itxen da, argazkizetan bidixotan da, distira emotekotzen. Zerbait badaki hortaz. Bai. Entzun da neuzkan errezeten izenak, egia da jatetxetan gero eta gehiago egiten ari direla, eta kasu honetan buruan neuzkan. Nik azpimarratuko nuke, baladi, iresten dut nola seguridadekin endu zen lanian. Pauso bakoitza bere moduan eta egiten. Zorionak ere bai. Plana ondo neukan bururatuta eta uste dut azkenean emaitza ikusi dela. Iritsi da momentua, nor jabetuko da Amantal beltzaz? Ni klaru baladik. Ni baita. Hombre, Asier Larribida eta azkenean salbatu du, Bai. Arazoak euki ditu eta azkenean ondo ibida. Ni konfiantza dakan ere buruan, eta ustet, behintzat aukera bat egiko dutela Mantal bertza lortzeko. Epaimaikideok, erabakia hartuta dago. Beraz, Sukaldarien ligako azken Amantalaz jabetuko den sukaldaria da... Izangoa? 22. Adiós! Ja urte asko dia eta nesime babezela dalako. Así que ez da, adinagatik anez, baina netzako pertsona importante bada nire bizitzak. Elegante. Zaltza mutxaki pixka. Ze ondo galitzen zaizun kolore beltza. Bai. Baladi ez galdu irribarri horri, Bai, bueltatu zure sukaldera. Eta orain bai, bigarren norgehiago karagoaz. Amorru ezerrez eta hobetzeko asko. Tope, hurrengoan bandikan ere izango da. Seguro gaina. Zoriena, guapetan. Zerrik asko, Maitia. Zo benuke lortuko. Ez, bakizu, zuk idebastea da nik idebastea. Así que, esto problemik.
Bigarren norgehiagokari ekingo diogu eta tira egoitz pasadan astean. Zu izan zinen sukaldaririk onena. Sukaldari burua zu izango zera eta aukera izango duzu 7 izarretatik beste sukaldari burua nor izango den aukeratzeko. Aukeratu aldau du esalako tipo bat, da gero bestela neure burua beba ikusteote hautagaitza. Egoitzen estrategia izango dela, agian aurkari ahulenak emaitea parean, ez? Nor izango da beste taldeko sukaldari burua, hau da, zure aurkaria. Bestaldekoa Oier izanen da. Zu izango zara aurkaria, beste taldeko sukaldari burua. Egoitz zergatik Oier? Lehengo asten ikusi nun bera kilikolo, eta ber nola moldatzen den kapitan bezala. Oier, kilikolo. Ez ezaguatzazu da, kilikolo. Nere ustez bai, maila gutxina daukena bera dela. Kritika guztiak super ondo datoz, nire nator inoren engainatera, nire honena moten nator, berak esaten da dena respetatot pilo bat, eta zuek ez duzuna bai, bertaz, nire txize problemari. Tranquil lau. Egoitz nahi duzunean, hasi zure taldea osatzen. Ni libre banintza aukeratzeko, hasier guztatxeat, tipo gorrogari bat, edu ezagotzut superpolivalente, gauza asko inen da esena, da Maria. Aurrenekoa Maite izanen da. Maite aukeratuko ban, igual, Maite dagoelako egunero jendiaren aurrean jateko eitzen, da itxetxuz pilo bat gauza, pilo bat menu, da bera dau, eguneroan, ez, bere zenarra. Jarraitu, Oier. Hanik Edu hartu non. Edu! Bueno, estrategia bat da, jolas bat da azken finean, ez, eta jumar gara pixkanaka kanporatzen, eta albadozu zugamen geratu eta besteak gara jo, normala. Segi, Egoitz. Oier. Oier! Konfiantza handi dauke beregan, ze oso sukaldari ona ikusten da. Eskia, lehenengo hartu mo. Eskia, lehenengo hartu mo. Tipo. ¿Sabes lo que es, no? Así, Jarraitu, Oier. Ja mutilakin gabiltza zenez, azkenengo fitxaje karriko. Asier! Gure taldera. Ez dakit nahi zuten igual tipo machitoen talde bat egin, ez dakit baina neri hori ditu zait. Nahiko, pues hori, de machitos. Dios. Ia, aukeratu zuen azkan taldekidea. Maria izanen zen. Maria aukeratzi ez dut jakinatzen nian zenein, barneko hausnarketa baten jot, eta zenean horre txikoten egin azekaizarik esaten, da erabakiot, hasi eraltzi. Ordun, zergatik ez duzu aukeratu, Maria? Erurik aldezutan, eta ez esan da hasi erre. Bai, espero nula lehena izatia o bigarrena behintzat aukeratu izatia, baina azken bigarrena izan naiz, baina, bueno, listo. Osea, bakoitza dakan estrategia eramatu eta listo. A nivel batao, a nivel potente bato tamen. Nik gustatzen zaitan. Gorane eta Oier. Kristona guztiat taldie, eta nik egiz izan, gure namen talde horretan. A ber, batematek aukeratu bidau. Maikidok, nola ikusten dituzue taldeak? Harik oreka politien egia esan irrikitan ikusteko nola moldatzen diren. Me gustatzen zaite Egoitzen taldea. Iruditzen zait oso ondo planifikatu behar dela dana. Bai, profesionalek dira, ez? Bigarren norgehiagokaren gora berak azalduko dizkizuet. Gaurko probaren izena da Ternuako arrantzaleak. Iruna plater kozinatu beharko dituzue. Batetik, Oierren taldea kozinatu beharko du bakaiau tortilla piper beteak eta bakaiaua bizkaitar erara.
Eta egoitzen taldea kozinatu beharko du bakaiau kauserak, bakaiaua ajoarriero erara eta bakaiaua pil-pil erara. Ritin dugu atzien, arrainena, santitu eta ritin dugu atzien. Tortilla egiteko brumoaz eran, hipertziliko brumoza. ¿Quieres su bizkaitza? Bakaiaua da arrain fetitxe bat, hain freskua da era diferentetan inbidouz. Bizkaitxarrera oso guztoko daukaten saltza bat da, ez? Horru, posik. Banetzako anguak dituzte asko zerrexago hauek baino. Bai, pilpillakin eta kauserak eta dena. Baina segurtasunekin ikuste zaie. Maria gintzala organizatu arraie. Bai. Era gintzala desmatu eta postu. Kubik mozten ajoarriero itxeko eta bestea profitero lanatxe. Uia burukin osongi konfiantzen du eta osongi nik uste ongi aterako dela. Nik uste hemen erronka daula, bakaioak garbituin berdu, hortik hasi berdue. Azala, arraspak, ondo kudeatu, bakaio zati horrek ematen dizkizuen zati guztiak, beharko dituzu eta? Pilpi erraz eitzena, bizkaitzarra... Baina, erraz aldo zuli hau, Zuestitu behar da, dauda bestia. Niretzako bihar gintxiak, pilpiek bizkaitzarrak baina. Tekniko hau, baino, baina bihar gintxi hau. Lehen platera, 30 minutura atera beharko duzue, bigarrena 40 minutura, eta azkena 50 minutura. Nik uste 50 minuturekin justu ibiliko diala. Batez ere bakailua garbitu eta zatitu behar badute. Eta piperra beteta, da? 3, 2, 1, sukaldariok eman zu. Egiteko brumoaz eran, hipertziliko brumoza. ¿Quieres su bizkaitza? Piperretia? Bakaioa. Piperretia. Balitzaitu, bakaio tortilla, nezuna. Ez da pikillua. Piperretia kontokatzen dituko zara? Más o menos, bai. Daun hartien egin dugu, bai. Zu bizkaitza, bale? Egin kedizun hartien, bale. Hasi da tortillakin, gorane piperretiekin, eta edu bakailekoa bizkaitza zantzan. Zukongidak zona profitero lanak iten hasi, jarrik azula eta ure jaberotzen. Zu Maria, lehenbizikoa arraiena, arraie moztu, bakutze bere pusketa, bakutze bere puske okizan. Zu pilpilla bakizo, pilpillakin, eta nia joarrerakin. Venga. Bale, nabiziko gauza edu egiten ari dena, bakaiaua garbitu eta bitartean barazkiekin denbora ez galdu. Alegia, sutan alik eta azkarren hasi. Ba, argi dago, eta hemen hasi eruten aia tipula potxatzen lehen bailen. Begira, Maria, ze finari den, makaioarekin. Ze ezberdin hasi diren, batek makaioa txikitu egin du zatitan, eta hemen xolomoak ateratzen hasi dira. Ira, edu atzera joan da. Egia da lan garbi egiten ari direla. Edu arraiaren jabe egin dela eta bakaioa da protagonista. Sukaldari burua izatea protagonista horretan ere guk baloratuko genuke, ezta? Zuntu da, arraia iruzatetan ebakitzia. Orduan, nik inaldot hori lan hori, askotan inot, baina inorek eskatzen bana, berak itxien berenende belako, aurrera. Bai, berotzen ipiniko eta apurka. Bai, nik zer diminamen ez ni egaz, bestiaz ez da? Zeran? Tortilla iteko. Venga. Vale, Karri. Venga. Honekin nahiko, ez? Bai. Edu, honeaz konforme zau, zela getxo nahi zu. Nik uste nahiko, peskatretxo, kipulia. Bota, jo. Eta pume bat martzako gogo, bale? Hau piztu dozue? Piztu dozue hau? Ez. Piztu gatzu? Ez da, jarraitxu. Edu ari da, eginduak ematen, eta Oier sukaldari buru lanetan aritu baino, lan soietan ari dela. Ez eta Oier izan sukaldari burua, bai eduk eta bai biok, bai igual pixkat tira imarko dugu taldetikan. Oier sukaldari buru ipintzen ikusten estrategikamente ondo da, atxo nahiko galduti bizan, garbitxasune... Sukaldari buru jauna? Zeran matxi, ondo? Eduk agintzen duela ematen du, atzetikan. Hortikan ematen du Eduari dela, aginpean. Bueno, más o menos balatu duz gauzak, baina... Txopo txarto baina. Esperantzia horren gandaukot. Denbora dago eta erakutsi guzu guri sukaldari burua zuzarela. Ez dago beti bat, euren erabakizakin errespetateot, ez dago beti bat.
Du nola zoaz, Maite? Pues nahi detatea gelatina bestela urarekin. Aquella hau freskua da, eta horrei gelatina ataratzeko. Lan gehiago izango, Hortako badago trukutxo bat, bakaioa proportzioan gelatina egoten da aragia eta azalaren artean, gehiena. Hortaz, isatxaldea, aprobetxatzen badu gelatina ateratzeko, gelatina gehiago emango digu bakaioak. Hortaz, ze bakaio zati zertarako erabili ere, diferentzia markatuko digu. Eta arraspak jarrita? A ber, nik uste honen botako gula, Lekudan eta tizaioko, listo. Lekudan eta tizaioko. Momentuz, pilpilaren arrastorik ez ari dira saiatzen gelatina ateratzen esan dugun dezela, baina gelatinarik ez du botako bakaio freskoek modu horretan. Pixka temperatura gehiago. Baina, bero temperatura, betu, bihatzaz hartzet. Hau da, jatetxetako estampa klasiko bat. Pilpila bi pertsonen artean egiten da. Hori, hemendik guztanez, pilpila ez. Emulsio bat, baina pilpila ez. Hotza do, bihatzaz hartzet. Bihatzaz hartzen bada gelatina ez tateako. Nola dau pilpilo? Beranduna huatako du. Nere ustez sukalde baten bakoitze bere lana jakin behar lukela ongi, eta alden gutxi nahitzein eta lan gehien aitea. Ni cambio, ni 500. Egoitzek hartu du sukaldari buru gixan ardura, eta esan du hemen nik aterako dut pilpila. Eta niretzako teknika hori askoz ere hobea da pilpila egiteko. Teknika. Pilpila egiteko hiru persona da bize, antolatuko hobeto ez da, niretzako amentaldien hobeto da bize, are baino. Sukaldariok 6 minutu geratzen dira. Ez dakit potxatzen hasi dienan ekipularik edo zehozer tortillaren zako. Agintzen amen. Hene! Zuzen xango amen. Eta hemen tipula. Txuri xamarra igual, ez da? Txuri xamarra? Bai, tipula. Bueno, igual gehitxo baina zenduan. Nik gehitxo ingo nuke. Bai, azkenin bakoitzaren... Batzuk ikusiko duk. Bai, netzako porruak momentuan, tipula asko inezko porruak neretze guztoroko. Nahiago dut, porrua baldin badaka, kasu ondan bezala, tipula gutxizko egin. Oia, nire guztua pertsona da. Tortilla jateko irrikitan, hau. Zako porrua ja berez badaka puntu hori, orduan porrua sartzen duten momentuan, tipulanen neri pertsonatiena gustatzen beste kolore matea, okaramelizatzio hori bilatzea. Hori bat botatzeko, ez? Ez du presik pilpillena, hobena buñueloak, aurrena buñueloak. Aurrena buñueloak. Eta operez atean ikela, Gehiago azten duk ez pixka bat. Ireki bat irekiko deulau da askau. Bat irekiko berditik aberondo duenina. Bueno, Da probau, eta listo. Uste kauserak atarako dauela lehengo, Bakaia bat pilpila tarabierrien, agolan denpora emango dutzi pilpila ondo itxeko. Eta kauserak, pa, enplatazia lokarri dauki, eta jazta. Beroa dau, Beroa dau kontu. Bururi asko buelta matizkiot eta dudatan gineuden erabat, zalantza, pilpilek ze temperatura hartzen zu, nire oso ongiztot kontrolatzen hoi, eta horri bilika pixkoan haste. Jazta, nahiko. Jazta. Hau jarri azpi. Listo. 2 minutu geratzen dira lehen platera aurkezteko. Venga. Bat. Igual pixkana gotako, porque... Ze uste, tortilla lehenengo plater gixan aurkeztea, Ordudak egon diez, eta piperbetek eukita. Ordudak egon diez, potxatu bizan ekipula horrekin, denpora emungo zien edo ez, ordudan egon gare, baina, bueno, kriston denpora piloa Beste bi errezebek ere sekulako lana dute atzetik, Probatu, nire ustez dau gazie. Behar du azukre pixkoa. Azukra, bai. Tomatek, azukre pixkoa. Azukra tomate bartzaio tomatiai. Zesatez oja bizuk.
nik amaieran esango dizut pentsatzen duana. Esango dizuen gauza bakarra da, ongi pentsatzeko ematen dituzuen pausuak. Nik beti botatzei jot, gazitasun oikentzeko azukre pixkoa. Azukre iketzegoan, da horunatea talde modu. Dastatu dut, momentuz ajoarriroa dena, ez dakit zergatik erten duten zutikan, momentu hontan, ez dago bat ere txarra, beraiek uste zuten, ez tabaidean ari ziren gazia ala gozoa zegoen. Niretzako, ondo zegoen. Minutu bat! Bueno, pues ya está. A ver, hau ya está. Hau ya botako txotemen. Eta ya está. Aurrenak, oie, presentatzeo. Lehena hori bai, venga. Jarriko dugu? Probatu denak hau, a ber, ajoarrieroa. A ber, ona dauen, nola dauen. Orduan dena dako, ja? Ordenak hau, bai. Ja plateren jarri behatxu iruek. Joder, baina nik uste eta azkarri egozila, Denbora asko zara daukate, bueno, nik ondo ikuste itxut. Zuko denbora baino lehen, baina... Zuk ikusi puntua, Horrez dau zarantzia, zeu zara jefia. Atzean? 3, 2, 1... Sukaldariok lehen platera aurkezeko momentua iritsi da. Makina number 1, number 2, number 3. Number 4 hemen denak. Garbitxo gutana, bale? Gare kontu. Txiluak eta gana. Venga, va. Gu baitzen da, zizta. Apache! Number 1! Bakaiu tortilla netzako ez da inungo arazorik. Da, netzako arrozat frigitu bat egitea bezala, netzako bakaiu tortilla bat egitea. Eta jazta. Orduan dena dako, ja? Dena? Dena prestatu duzue? Uste dugu ja ongi daudela platerak eta ja prest daudela ateratzeko. Bukatu eta jazta. Dena, bai. Zergaitik, dena? Dena beroan ateatzeko eta ja nik uste ja ongi indulako, ja. Ustez ongi indulako. Egia esan da, hasieran esan dut, atako dugu, lehena dakauna, buñueloak inda dazkau, kausairak inda dazkau, hori atako dugu, geho pixkazai ongo geha, inda ukiarre. Intuizio honenarekin, maitasunez. Lehiakideak, dana dastatuko dugu. Vale. Bai, dena dastatuko dugu. Bai. Hone zuen dana datea eta dana datea dugu. Denbora edukita oraindik. Pilpila, lodizio. Ezen ukete pikin bat gehiago landuko? Bai. Emo gehiokin, bai hobetu gozan. Azkenean ordi askotan 3-4 orduotia hor poitzatzen berdurak, eta guk 20 minututan ordu erdian indo. Nik gauzera, eskuz hartuko dut. Dork egin ditu gauzerak? Oiarrak. Zorion esker. Lehena biziko aldea. Bai! Ni esker, bai. Zagutzen dituen ez, tipo hortako gauza batzu, baina egin ez dut sekulan egin. Zer gertatzen da pilpil bat egiten dugunean bakailu freskoarekin. Zer falta zaio? Gelatina. Eta? Zitasun, salsa, gatza. Probatu dezute? Xo. Probatu dudana ezi pilpila. Nik uste toain arte egin ditugun, taldeka egin ditugun errezeta guztia probatu dudala, eta gaurkoan bakatxa hori izan da. Beak esan du, bota joztu gatza eta esan dugu ez? Baina... Esan gendun aurreko batean, dastatu. Pilpila ez du inorrek probatu. Lehengoan ni, zen nik egin dut pilpila. Gaizki indotela ez probatzea, jendei esatea gainen pixkoa gehiotea, gauze errexia tonteri bat delako azkenen. Probatzea bakarra eta erokatza pixkoa botatzea. Niri gauzatek ematen dit pena. Ajoarrieroaren kasuan. Sekulako itxura zuen hasiratikan, eta denbora eukita, zuen plater irazle izan ziteken, barazkiak ondo goxetu eta denbora guztia aprobetxatu izan bazen dute. Ere ardure azkenen probatzeko, eta hurrengo bateako ja ongi ikasi dut, eta garantzitsue dela dena probatzea, atera baino lehen. Azkenean zukale burua da, eta behin bertzeo kaso. Karamelizazio puntu hori ukitzeko barazkiekin denboratzen ukaten. Apustu izango bazen, ordu erdian platerak egitea, txapo. Baina 20 minutu gehiago zeuden. Nei tokatzen bazaite egunen bat ere moduran ingoet, beha itokau zaio, danak bere moduran inbergenu, listo.
Zenga, 9 minutu plater ba, gero beste berrogei, da bestia... Ez, hogeita bat lehenengua, eta gero beste berrogei, baina ja berrogei minutukin ja iruak dituzte, eskopena bada. Bueno, zer moduz, Asier? Gustora. Ondo, tranquil, denbora sobran, oier? Bai. Importantina zan, suabe bitxia pizkate hone berduratzu barazkizak eta hori, bakailaoa ez ikatzia, horra txitapain jo pizkat, eta gero azkenengo toki, azkenengo momentu justo arrautzak pasabarik, ez? Hau da zure gustakoa, zuen gustako puntua? Txuritsua? Netzago bai. Zegore bai, zatiko ibiatzen diot, bakaioa urakin usteakoan, bakaioa nulo horrekin lortzen dugu eratzea, bosoizen. Ez guztiagoa ez hain lehorra eratzen. Gustosua da, ugatzaz niretzako oso ondo. Eta barazkixen puntutxo goxo hori be, noteta jako. Bai, ez da barazki gordinik, ni beldurra ematen zian kolore ikusita. Bai. Kaso igual... Jakin da, zuen apostua zein izan dan eta nola defendatu duzuen, goxoa dago. Oso ondo, perfecto. Equipo, hori baka goin da, bale? Ya está, goianean. Vale, zigarrezu. Hau pentsa bioguna, hau da, entzun, eta pietan. Zagurea, zertzen aiken da mesa. Vale, venga. Piperra beroti marko ditugu. Saltxakin zartai batian. Apain guztizka eta grota. Zaila do gaur asuntua, nik uste, Badaki, oso nahi. Baina aibia, eta denbora aprotxatzen aibia, eta... Gatza, borja. Gatza, apur bat. Magina. Gorane ikusten dut, voluntade askokin, baina zalantza askorekin momentu askotan, oron, galdezkariz ari digu. Bueno, a ver, zan ju hau, mesedez, vale. Bitu, Goran ez dakit zertan ari den, baina talde guztia bere inguruan dauka. Jo, gero ipinir ardo prepara plater bat eta papelaz. Baina ez hori kentzeko, nizua kentzeko. Bai. Bini bandeja bat. Goran pizkat igual apurtxu bat galdu dala, baren jako, han egon gara bestiok laguntzeko berari. Minutu bat, bigarren platera ateratzeko. Poliki, demora dakazu, lasai, txukun jarri. Jarri zutan, hotxe jarri bai. Galbitu bida, Bai, gana galbitu. Platera galbitu bida, Ya está, moin. Txumiskat, hau mikroan igual mango jo golpe bat. Begiratu, ez, beroa dago barrutik, seguro gabe. Sukaldariok! Bai, horrek egon dira. Iru! Venga, jarri saltxa. Bigarren platera orkesteko momentua iritsi da. Perejila, pon un poco de hojas de perejil. A ver, nire iritzi humilian ondo da. Nitzako horrek ez dako inalda beste erabaten, baina obia asko zati da. Hori argi dago. Ondago, platera. Bueno, Oier, azaldu, platera. Bai. Jo bezamela... Ze kantidaden bat, konkretuki. Irugetamar gramo litroko. Litordiko. Litordiko, 5.000... Bueno, irurogei gitzi dora bera. Irurogei, nahiko lodia. Eta harrigarria da, zei denbora gutxian lortu duzuen bexamela manipulatu eta piperrak betetzea, ez da erresa. Baina berako gino bidea hona ipinida oso fin, segizan otzitxu da. Hortzen egon da trukua, bestelan hori eduren lana izan da? Berak izan da. Danon lana izan da. Danik ez da problema. Talde lana izan da. Berak izan da, bela. Aprezizio txiki bat ingo izut. Asko ze politiago zeuden, zartaian zeudenean platerean baino. Abitu, arrazoia daukozu. Dute pentsatu piperrak ikin bat konfitatzea? Bai. Bete aurretik? Baina bero betetzeko zaz. Bero... Ozgalio dejartu? Bueno, haurak ja, baso menos itxura. Piperrak gordin puntua dauka. Henikan egin gabe. Falta du. Falta du, profe.
Bai, azkenin denbora asuntua da. Ni okiutan nago beti olain ditut, baina gero saltxan denbora gehiago pasatzen dute irakiten saltxarekin, eta azkenean egiten dira. Zuen apostua da, garbia da, ondo defendautakoa eta gozoa dago. Baina guk, bai. Zorrotasun hori bilatzen dugu. Ondo dago. Danon artien erabaki dugu dana. Gatz puntue, platera, zelan presentau. Zaizen gara talde lana, baina, vamos, Bai, dana probatuko guzaltza, hau inda da, bakarri sartuko dugu azurengo momentu. Bakailua ja konfitatu bat zeukaten? Bai. Ikusiko dugu testura zein den. Hora polita duka. Ze intriga, zelan bideratu dagoen saltzi, ez da? Nabari da hor bizkaitarra daudela. Bai. Pentsa osatu bat. Azukre pitzin bat, igual. Igual apur bat bota. Ligaz pixka bai. Zuk? Gatzapurtze bat, igual azukeria. Paso palabra ez da balizo. Igual azukre pitzin bat botatzeko. Ez, hola nitzi eta punto. Vale, pues de acuerdo. Gero beharko duguna da beste lapiko txiki bat, porque azkenan daukagu. Vale, zuto lapikoa. Zuen karra zaiz, zuen pasatia, vale? Listo, zuen doko zunia, zuen lapikoa. Lapiko txikirik ez dauz. Platera. Inaz, nahi bizil badakizu. Hay uno talal facilitador. Lortzi zuzena gauza bestientzako. Nik uste goranek, igual bihar izen dabela, talde naguntzia bizkat, da hori pasada. Sukaldariok, minutu bat. Oier, torri zuen txuaten. Eta, hau hemen ipintzen. Entzun, hau baka hau itxuz, zeko puntu handau. Puta madre. Orduan, segu zuin. Jarri hemen, eta napa hau etama por culo orain. Bai, igual ez da, hau platera ez toko zuzura bat. Guzune. Venga, gozu mugatzea. Baina, bertan platako, bale? Venga, gozu mugatzea. Venga. Jota, listo, neke hau topera da bi. Olixo gurtezu gota gero ganetik ez, ez da? 6. Seguro? Jasta. Lau. Seguro zaude? 2. Bai. Bat. Denbora! Bueno. Wow. Orain bai, iritsi da zuen azken platera dastatzeko momentua. Hala ba, guazen. Bizkaitxarera hilako makailaua da, enjou makailaua aparte konfita. Da gero enjou bestaldetik bizkaitxar saltzia. Enjou super suave, potxa, zeu nahi zen karameleza zeineia lortzen badu, baina hortik izin da. Konbentzitu nauzu, hitzez konbentzitu nauzu. Aida platera den fenitzen, no? Ego bezala, nazai. Mierda, hau, eski algen uno beto egin. Baina, bueno, ja berandu zan da jazintza. Arraia puntuando. Gutxixo egina ere bai, onartuko luke, Bai. Gehioz. Aitzolek esan dizue, bakaioaren puntua mejoratzeko, badu zertxo bait puntua ni ados nago, pikin balorra, saltxare goxoa dago. Baina, katza. Badauket, bai. Katzen nabako, orduan baina... Baina goxoa dago, Nik uste dut orokorren jola lan oso ona. Kaina sartuko itan, berzeiten. Ez, nik bukan sinesten du, seguru bide bazten dugura. Nik uste oso ongi haitu gala lanen, da ez du bronkaik eta deuseuki, eta komunikaziona, eta nahi izan diteanen bezel behintzat guztu ondu dira. Ezagun talde bat zuzenean datorren astean izarren artean lehiatzera igaroko dela eta beste taldea arriskuan jarriko dela eta 3. norgehiagokara pasatu beharko dela. Zuen kasuan, tortilla... Kristona. Tortillak bere kremosia dia zaukan eta ondo buruta zegoen. Bakailua, xaltxa pitxin bat ez da guztiz barneratu, xaltxa poliz bat ez atera, Bizkainaren kasuan, eta puntua txurigegia zan. Badaka temperatura kritiko bat, eta 42 eta 45 gradu artean dago bakaioaren nakarazio hori eta txuritze hori aldatzeko tarte hori. 75 gradu temperatura politia da, denbora oso ongi kontrolatzen badugu, eta momentuan atera eta zerbitzatzen badugu.
Kontuan izan, atera eta dastatzen dugun arte, hor ere denbora bat badoala, eta kontuan izan behar duzue hori. Zuk, oier, tresnen maixua izan da, badakizkitzu tresna bakoitzak zertako balio dun, mikroondasa zegoen, labea zegoen, eta sua zegoen. 3 tresna hoietan, piperra konfitatzeko aukera zeneukan. Zergaitik ez ez erabili? Bueno, gukolan itxiatzenian generatzen du klima bat hor, beren esatasuna mantentzen da, nina jotu hori mikronasa baino. Mikronasa gatzenean barrutik kanpora berotzen dau, arriskutzuak ez dau, nik ez dut ezagutzen hori mikronasa eskara ezagutzen. Da beste sistemea tradizionala, beti injera zen gauza modura, orduango hori respetatu dugu. Egia esan, nik ez du piperra probatu, baina ikusten zen puntu falta zutela, orduan, bueno. Eta gero, bexamelaren ere bai, irinaren kantitatea, bai? 120 gramo litroko beti loditasun gehiegi hartuko du. Azkenien askotan igual arriskatu ordez aseguratzea gutentzea, orduan betetzeko, ez gero saltaian uzutzeko, segurtasunaren bila, igual bai pixka pekatzen zula, ez azken txapelketa bada eta buruak jolastu behar da. Zue pentsatu, gure detailea horra jo behar duela. Bai. Bikaintasun horretan ari gara. Zertan sartu duzuen, zer uste duzue, desorekatu duela balantzau? Zerbek esan dako gauzetan, ez? Ni benetan, superarro, injaben lana taldiak, da, bueno, onartzen dugu zuen komentarizioa. Nire iritzi humilia, inalda beste erabaten, baina obia asko zati da. Hori argi dago. Ni, akats batzu ikusi ditut. Zuen kasuan, zergaitik ez dute platera guztiz burutu eta borobildu denbora izan da. Hemen, barazkiak zeuden gehiago potxatzeko. Bai? Karamelizazio puntu hori etzegoen ondo burutua. Eta hemen, kasu honetan, pilpila denbora zenukaten hobeto emulsionatzeko. Zergaitik ez dezute denbora gehiago hartu, denbora izan da. Galdetu dizuegu, 3 aldiz. Seguro. Eta 3. Azkenean baietz esan duzue eta aurrera egin behar izan aurkeztutakoarekin. Oso seguro gineuden da guretzako ongi hola zegoan horregatik bukatutzat eman du. Beste batean bada, agian, guk galdera hori birritan egiten badugu, Zerbetengatik da. Hartu minutu bat eta pentsatu erantzuna. Zuen artean hitz egin eta denbora zenukaten. Seguridadea batzutan kalte izaten da. Ez gira ere gelditurik egon jokatzen zinuten denboran ere, azal bat frigitu dugu, gelditzen zen olioarekin, ez dugu bota, perexil pixkatu gorte dugu. Detaili batzu dira, agian ez da ezer, baina definitzen albaen badugu pixka bat gehiago platera, detaili batzu gehitu diziogu aleik ere estimatzen dugu. Baina lehenengo saiotik esaten ari gara, xehetasunak ezberdintuko dula zenek irabazi edo zenek galdu. Noske. Maria, Maite, bakaioa pilpilean, bakaioa eta pilpila, 2 elementu dira. Gauza diren bezala, bakaioa oso punto fin eta egokian dago, baina pilpila? Zer pasa da, biak aritu zarete egurrean? Bai, egia da beste platerak denok probatu ditugula, eta pilpilari ez digula igual agian hori dedikatu, agian gehien estresatu gaituen platera izan dalako, ligatzeko arazoiek euki ditugulako, eta ikusi dugunean konsistentzia politartu dula, benga, eta probatu behar genuen. Hortan arrazoi guztia dakazu, eta ni lehenengoa probatu behar nuen. Ohituta nago gainea bakaio pilpila egitea, eta bai, akatsa hondia, bai. Remandiko olako bajoi bat de mierda hau, eski algen un hobeto egin. Gaina saiatu, venga, igual berriz zingo deo, baina, ja berandu zan da jazintzen. Epaimaikideok erabaki hartzeko momentua iritsi da. Venga. Hori izan arren hori, geraldo irabazi, Oso urduri, nabaritza, kriston pentsioa sartzen zaizula korputzen. Zer nahi dezu irabazi, hori da bizitzen dezulako. Osa, bintzat egala bizitzen, vamos, a tope. Puntetan gara. Inderra muteko bat abestieri.
Eta lehik guztetan superposik, beretan kriston lanen jo, ni superposik nago. Oso, arro gaina, emozionaten banan, baina eske gisa da. Zelako talde lana, zelako personak, zelako lan ona. Erabaki hartu duzuen? Erabaki hartuta. Eta Sukaldarien Ligako bigarren norgehiagoka irabazi eta hurrengo saioan izarren artean lehiatuko den taldea da... Egoitzen taldea! Ja, tentsioak endute eta guain pozik. Gustora eta gainean kapitana izana irabaztea gehiago. Nori gustatzeako bestiek irabaztia, bestiek irabazi dabe. Bueno, tristezi ja, benetan, eskezetako esan kontzitezetz, nifetzuten agane irabaziko gendula, Detaile txikienak desorekatu balantza gaurkoan esan dizuegu, bikaintasunera jo dugula. Torianak irabazleei, esan bezala, Egoitz, zure taldeak irabazi du, merezitakoa. Egoitz, zerbait esan nahi duzu? Eskerrik asko denangatik eta kriston ekipoa indula, eta konfiantza osoa neukela berengan. Osake, oso gustora lan indot eta oso ongi atera. Oso arro, nire burungan oso arro eta ekipoan gatire bai. Komunikazio horna eta beste baten berdin tokatu ezkio, berdinek aukeratuko nituzke. Epaimaikideok, nor izan da sukaldaririk onena gaurko saioan? Maritxu eta Maitesa. Gaurko sukaldaririk onena izan da? Oier? Esan diguzu okerrezpanago zure bizitzako lehendabiziko kauserak izan direla. Eta guk sinetxe egin behar dugu. Hala da. Hala da. Benetan, lan bikaina, guk aspaldian janditugun onenak direla ere, hitz egin dugu gure artean, eta plazer bat izan da zulanen ikuste, eta plazerra ere handiago izan da zure platera astatzea. Zorionak. Biziki pozik naiz, sukaldari buruaren karguen mandidatelako eta saiatuko naiz azken frogaraino mantentzen. Maia ondia dauka Oierrek. Oier dator pisando fuera. Gauze, lasai egiten ditu. Eta gero lasaia da, gauzak lasaitasunez egiten ditu. Kunsan programan bai, 3 bider kusina usabe, eta 3 ondo gaiziko. Horrera, Lanfino egiten da. Detaile txikienak desorekatu du balantza gaurkoan, eta zuei dagokizue, azkeneko tarte honetan lehiatzea. Elkarri. Zoritxarrez, zuek zarete orain 3. norgehiagokan lehiatuko direnak. Orain bai, ikusentzuleok, 3. norgehiagokara goaz. Berrezkoen guztien naiz, zatik azkeni lautatik bat goaz, unuko 25 da. Lehen nik aukeratu nagazanak, hori nire aurka dauz. Ia norek egiten da hobeto. Orduan, horrek urduritasun handizabe bai. Iritsi da gabeko momenturik erabakigarriena, 3. norgehiagoka iritsi da. Gaur gauean, zuotariko bat etxera jungo da. Hau da, Sukaldarien Liga utzi egingo du. Ya lagunak sirianak ezain beste, elkarburruka, sabes de quien puedas. Alegina ingote, horren moten. Asiar, bildurre moten dozte pitzin bat, eta beste biak, hor dauz. Kozinatu beharko duzuena, txokolatea teksturatan da. 25 minutu izango dituzu horretarako. Epaimekidok, txokolatea teksturatan esan dugu. Ze teksturakin jokatu beharko dute? Lehenengo makkei bat egin beharko dute, bizkotxo tekstura hori hortik aterako dute, gero txokolate musa, eta gero txokolate bat crujientero modu batean aterako duzu, eta animo, nerbixuekin,
ondo pentsau, eta lasai. Agian txokolatea ez erretzearekin tentu handiz manipulatu, bakizue, temperatura kalte handia egiten diola, eta txokolatea egoki urtzeak, asko lagunduko dizuela amaierako emaitza horretan. Errezeta ikiteko eta ongi ikusten naiz. Askotan iketiot eta nik uste ongi nien da hoi. Zu baina, adibidez, ondo ikasi beharko duke, praktikatu eta dana, eta ondo ontolatu. Txokolata nahiko teknikoa da azken finean, ezagutzak behar dira ere, berda esperientzia pixka bat, osea... Mikronas eskatzen duten bizkotxo hori ez den nire bizitzan egin. Eskatuten krokante hori uretan oindako hori ez den nire bizitzan egin. Eta musa duela urte asko ina dakat, orduan. Niretzako zerotik handa. Bueno, teknikak. Teknikak komplikoitzu, nahi eta eurek esan, nio pentsa errezadanik. Tira sukaldariok prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, eman zu! Batzuk hasi dira balantzarekin. Balantza ez dela jarri behar ez bitrozenamika ez indukzioaren gainean, elektromagnetismo horrengatik pisuak ezki eman dezakelako. Txokolatea urtutzeko, pausorik egokiena, mikroguinean sartzea da. Nik ingo nukena da bereik egin duten bezala musarekin hasi, nasketa egin eta mukkeika egin, mukkeika 5 minutu dira. Eta edu irabiatzen hasi da. Betatu nun niretzak, beste guztiak egon dira hor ikusten, ez dakixen bat gramu, esan doa, bitxo. Egurre, aurrera... Edu, fin, bixi ikusten zaitugu. Turingoak irabiatzen, zein da zure plana? Horrein, hasiko zarrotzen hau, botako eta txukurre pitxin bat dana, gero jarraitiko dezne gaiaz, igual, prozedura berdina, eta gero arrautzekin, eta hornago txokolatea, pixelaka agurtzen, gurin pitxin bat egat. Dana martxan, zoragarri, segi eta heldu, baino deskonzentratu gabe, indarra handia dauka horreketa. Edu, ondo antortzen. Edu artista. Edu oso ondo doa, Serio, ondo da nintzen. Eitzen da guztiek, zentzuneko, ondo ordenata, ondo. Idea garbi eta... Bai, markatuta dena. Zik uste hot bera, izango da, hau bienengo da bena. Oier ikustu dugu, nahiko zalantzan. Bai, oier. Oier asko landu. Oier jakin badakigu sukaldari oso fina dela, berez hemen ondo ibili beharko duke. Gauza pizkat nago urduri, blokeata pizkat apurtxu bat, ez da inbazen masako edan, baina lehen egonaz oso ondo, oinez hain ondo. Oiertxu, zer hankari? Ez da nire mundua neko galduta nahi. Bueno, lehenengo pausua sukaldia urtzia. Bai, hori ez ipinio eta martxan, miso handa zazta ifi. Baina hori jarri dezakezu ja. Urtzen utzita ez da puntuz pasako. Baina hor, bol batian hobeto, bol hortan bertan. Hor, baina hor, eta urak... Ez du irakin biak. Ez du irakin biak. Bai. Oier da blokeaute, baina... Gorringua eta txuringua banatu, gorringua txuritu, azukre pitxin batekin, barilekin indartu, geho astatetik txuringua arrotu ere bai, azukreri bota gabe, azukrea gero bota, eta esnegainakin berdin. Arrotu eta gero azukrea bota. Aitzolegi, eskerrik asko, benetan, zugalorkuak, igual blokeata egonaz. Komentetan egon gara, oier blokeauta dauen itxura daukola, ezta? Esperientzi falta ikusezakezu, baina pauso batzuk egorari aurre egin. Jarri dio. Hemendik ikusi dugun izan da, Maider eta dio, zuek hitz egiten aritzainetena, eskuak geldi. Bai. Sukaldariok 15 minutu geratzen dira. Goranez, ze ondo, tapatu egin ditu, gurin eta kakaoa, eduk sartu du ozkaiura zuringoa, oso ondo, Ari dira, denbora galdu gabe. Hobekina edo ikusten zaio, badak zeiden iken. Zibianetik ikusi zaio, ondo antolatu dara, behar baztek izkin bertzun. Gogotxu, determinazio askokin bai. Zemozuaz? Ondo, ustez ondo. Naiz oso postezalia, ez da ez asko egiten. Aurrena garrantzitsua urtzen jartzia. Jarri dut. Mikroondasen. Eta ze funtzio jarri duzu? 30 segundu mendio, tuzio bere bortasunak egiten, berreo zungo naiz, ez toperazio jarri. Baina ez erretzeko deskongelazio funtzioan da proposena. Eskarrik asko. Bestela, erringo zaizu.
Argi dakasun hori egin ezun? Gutxo erabera, bai. Bai, bain txingo ju gorringoak eta manandu. Eta gorringoan azukera pixka tarrotuko du. Gero zuringoak altxa. Azken gumaintun. Eta gero azukera gota, Azken gumaintun azukera gota. Eta gero... Asi, sua! Azier sua! Al revés, piztuzu. Hoi da. Ondo. Herrik asko itxaso, ondo. Bueno. Hor da kasu zure koutxa, Animo. Itxasoz dut ikusi, entzun diot, baina bai, egia esan goitikan gaur, lagun dinaute, eta gaur beste ikuspuntu pare bat ikusitut, ez nazkala mani joan pixka nire ideian, eta bai entzun dut bi komentario goitikan, eta asko lagundu naute. Utsin bizkate ingo diogu Goraneri. Ondo zabiz, Ondo zabiz, zu tranquil, Tranquil, ez dakigu, baina positiba. Kontzertaten hauen nien, ez dut egin berbarik. Txuringua montata daukozu. Super ondo. Kulati hortute daukozu. Hor nabil, Antolatzen, arenaz, alduan bezala. Gogun eukin je zer bota bieten zen momentuen, eta hobien eiken, baina ez da gauza makala. Hau gimnasiora joan baino beto da, Goranek, kontuz, gorringue eta azukrie ondo jo, zuritu arte. Karo, egon zuek hemen. Gorane dabil, daneien eta ezerrez. Inbeharren errezeta bat, beste bat. Kaotiko. Egize da, zemitela eskerrik asko gradako eri, osea... Laguntze gaitik, esate gaitik gauzak, egize da momentu askotan ezaitu dela entzun, baina da urdurin nagoelako. Baina eskerrik asko, gradari. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. Edu, musa ia amaituta dauka. Pentsatu dut, bale, mus bat egiten mardozu, airea bid. Airea bidu hori da derrigorrezkoa. Orduan, lehenengo gauza da arrotu zuringoak eta arrotu esnegaia. Ospailuan sartu, eta gero jasinaz beste gauzekin. Nik oier ikusten du galdu xamar eta mantxo lanetan. Galdu xamar bai, ez dakit nik denbora emango dion. Nik ikustotena txarto oier da. Oso lentu, blokeate baina totalmente. Momentuz bakarra da Edu, mukika egiteko ertzeta prest. Asier emaitza ondo orkezten badu, eta garbi ari da. Eta garbi. Ez da resa, txokolatia. Teknika baki, Bai. Entrenauta etorria, honea inork ez dakit zein proba tokatuko zaian. Hau, honek ezin du irakin. Baino Marian. Zua, zutikan kendu indizut. Bestela zua jetxi. Eta bestia zen asketa egin dutu. Musa ja barruan dakat. Bai, dena, txuringua, esne gaina, dena nastuta. Ondo nastuta. Gaur, erakusteik bai, xier. Bai. A ver. Ieba. Arutzi hemen. Bale. Honoik temperatura pitxin bat behar du. Ez zagon ondo arrotuta, Sartuz galioaz, pitxin bat harin dao. Baiora eta kongeladorea. Bai, baina ez du arrotuko. Hoi da, asiretingen gauzak ez dienako ondoin. Musa egiteko momentuan txokolatea gotza egun behar du, oso temperaturaz baju. Ja horrekin ozekatu naiz, hasi naiz urotzetan sartu nahian, ja blokeoan sartzen nikoan. Musa egina dauka, emusia ondo da egina, baina zerbait ez da ondo arrotuta. Ez da ondo arrotuta, bakigu. Guk ikusi duenatik nik esan nuke, txokolatea bero egiz egoela. Posible da. Teknika badakit, gauz bada teoria jagira, eta gero, olako presioa baten aurrean, praktikan jartzea. Goran, maitia. Ez dauka daukozu zelanen bidarro dazun? Ez, aventuran. Aventura. Bale, kontutan euki, arrautza eta irina juntatzen dozu nien, ondo arrotu eta gero txokolate potxo batea, zure segiroanko jako jatzula. Eta importa, zikutxu gereketan bakatu, gero musa, hidratazio potxo batean duzu. Goranek nervi asko dauketa, zerbait jateako. Sukaldariok, 5 minutu geratzen dira. Edu, mukkeik egiteko nasketa, katiluan. Bai, ja prest dauko, sartzeko.
Edu primeran dabil, bai. Edu estiluakin, ikustea mantxoan Hasieratikan jakin ezer egin berdun. Pauso guztik dena egiteko. Bai, ez ematen galduta dagoela. Ze, Edu? Itxura polita? A ber, atatzen da nion. Zurda geizten. No, geizten bada ere hori eginda dago. Azte itxura ederra dakan. Bai. Eduk mikroguinetik aterako duen bizkotxo hori. Arrotu da, Javi. Horixe arrotu. Ja, ikusi beste aurrera diazela, da igual fiskatin jarra, fiskat galdu, eta nortabe bai, ez? Eixo. Bueno, ze itxura polita hauken honek. Eskerrik asko. Hemen gabiz. Jotak ez ditan dan bezala. Musa kontrolauta. Musa kontrolauta eta oin bakarri nau, txokolatiagaz, a ber. Itxura polita eta esan beharra dago testura hori dela bilatzen duguna, bizkotxa baten testura. Eta gero honekin egin daitezke, gauza gehiago artifizialak. Lehortu eta huts bat egin, bizkotxu kurruskari bet barrutikan xamurra dagoena, testurak azken finean horiek dira. Oso, gose, gero, esaten dixutenean hori, ostia, Nasauz nekatuta eta esaten dutute, primian egin dozu. Asi, venga, lasai hartu. Horane, Esan? zemuz goaz? Baguez. Baguaz. Hori da jarrera, Hori da jarrera. Eske jarrera ez jate falta, baina gero lastana enbide gauza kontozta. Ba, eta oso ondo Bera zuaz. bat ados. Berak erantzuten du, berak esan eta berak erantzun, Jarri da minutu bat eta... Eta hogeita bi... Ondo dago, denporalditik ondo dago? Izan daiteke, plater zabala da, orduan ikusiko dugu nola kuajatzen den, ez du zertan. Ez da erreko, ez? Txiki bat izan, kuajatu daiteke, earki asko. Javik esa uste, beste guztizek ipine dela txiki baten. Baina, handi baten be, ondo urte leikela, así que nik esan dut, baizilduko naz eta jarretxukot. Oier zelan? Bueno, ez nabil... Txortxe, magkika enbio dozuain? Bai, alegin itxen dau. Musa gertu, ez da? Musa gerrun bai. Vale. Ja, pero gente más de mano astilla, txortxe... Bueno, ya está, ontxe hau goeta mazte minutan dako zein da? Vale, hau indi dako zein. Oier, azkenean, oier, pixka desastre. Baina igual desmotibatu ez denen, da? Desmotibatu esango nuke, bai, pentsatzen eta azkenen... Sukaldariok, 2 minutu! Oier berandu dabil. Txokolatea ozutzen ari gara hemen. Kasartzen din ez da daitekena. Txokolateari gurina nastea. Ez da geratzen, kauen aldiz geu. Sukaldariok, minutu bat! Koiara bat! Sukaldariok, utzi tresnak eta eman urrats bat atzera, denbora bukatu data. Egindakoa egina dago. Adinotzut, musa, bakarri falta izan dut atalatia, baina ikusutan ez, urtzeko txokolatia, ez detolakine preparata, bata bestia zein hartu, igual beste 3 minutukin gutxienez, musa eta beste txokolatia atalan nabazan. Sukaldariok, eskerrik asko zuen esfortzuagatik, eta orain, dastatzera goaz. Edu begitu tolan, desan dut, Edu, kriston artisti zara, zeremoni inoitondik. Baina, bueno, Izarrok, zuen izena edo zuen zenbakia entzunala, hurbildu zuen platerek. Urane. ez dakizara nauen egiz esan, hori momentu nau flan bat bezala, nire postrie bezala, ez dakiz erdan, fanino bardin, ez dakitela nun nauen. Zer muz modatu zara? Kaos xamarra ikusi dugu. Bai, gaur kaosa da nire definiziorik zuzenena eta argizena. Nola izena du, zure platerak? Sorte hon. Dastatu duzu? Esto este mondempora. Txokolate krujiente kurruskari hori ez dugu ikusten. Testura ez da inundik inoa ere mukeik bat izan behar duena. Dastatuko dugu, ikusiko dugu.
Musa moztuta, ez ondo bateratua. Astuna dau, ingrediente bat beste baten gainean, probatzerakuan ez dago esua. Daukagun sari edukita 25.000 euro sukaldarien ligan, hau baino zerbait gehiago behar dugu. Claro. Hartu zure platera. Hobeto. Batzuk potentie dauzenak eta azkenien premiso bai da potentie. Eta orduan bikotena da lan gehiago. Asier, mesedez? Eman dugu irizpidea, eta iritsi naiz. Ez da izango emaitziliko berena, baina esan dako irizpidea bete ditut. Ondo zinua zen, txukun, pausoz pauso, bere tamainan, baina azkenian urduritasuna dela eta, edo ez dakit, txokolatea berogia zegoen, eta gehitzerakoan dena jetxe egin da. Zaporezuna dago, akatsa badak idun dagoen. Bueno, ikastea ere bada lorpen bat. Ni hemen asko ikasten ator. Alde positiboa, 3 testurak, hemen daude. Kurruskaria behor dau, ez da kurruskaria, baina, bueno... Lehenko alde egiten nula, eta, bueno, badakit musa zaporez oso ona zegoela, zati probatu dut, eta mundiala zegoen, eta beste kurrugiente egin txukolazkoa, ez dut inoiz egin, eta atea da, atea dana. Bentsat, indugu. Hobetzeko bai, baina 3 testurak hemen daude, beraz, lana amaituta dago. Eskerrik asko. Ez dut eterna sartu. Eta badakit atauten emaitza, ez dela behar den emaitza. Orduan burugina serrezatik, ez dut iritsi behar olako puntu batera. Beste modu bat aurkeztu behar ditu gauzak. Edu. Gozogintza matematika da azkenean, eta neurriak bidira, ez? Pixatu barik egin dut, eta ostia, ondata da. Bueno, hemen itxura beste bat da, ez da? Ze ziur eta ze konfiantzarekin ekarri duen Eduk platera. Gusto lan hau. Platera zoragarri Edu, benetan, ez dago inundik inora ere ezer gaizki eginda, dena dago eginda, musa goxoa dago, testura ona dauka, mukeika oso ondo dago. Hartutxuek ez horrek esango gozogintza, nires nastrebe, hartut guztoko gozogintza, baina guztuan hau plato horregaz. Hori da bilatzen dugun jarrera, hori da ezjakintasun bati aurre egiteko modua, sukaldari zarela erakutsi duzu, eta hori ikusten jarraitu nahi dugu, zorionak berriz ere. Gazauz nekatuta eta esaten dutxute, primian egin duzu, jo, posik zua zentzera, ez? Claro, urrengo astean ikusiko gu, baina, jo, posik, bai. Azkena, Oier? Bai. Haupa, Oier. Behin bukatutakoan, ikustu zuzetan inan zenduen hobeto, igual pastelerizako teknikako beto menperatu, ona etorri baino lehen hau. Oier, lehengo blokeoen zara, bai. Eta gero nik uste dut amore eman dozula. Bai, seguramente bisak. Hasi naze kilikola da, baitxo etxarra, klaro. Ikusten dozu. Bai. Bai, ikusten da. Aurreko saioan, esan dizut, zure jarrera asko hobetu zala, aurretikan. Bai. Eta nik esperantzak nituen. Baina hau ezin da aurkeztu. Ez. Bi elaborazio falta dira, 3 testura ziren. Denbora oso ongi markatu dugu. Izan duzue hor tarte txiki bat. Txikera gauzak hartu eta modu batera edo bestera platerean jartzeko, eta hori ere ez. Probatuko dut, sorpresa bat dagoen ez. Ez. Desastria da, ikusten dozu ez da. Bai, alartzeot. Nik uste dut argi dagoela, Eduk eta Asierrek, platera aurkeztutela, platerak salbu direla, baina Gorane eta Oier,
zuen platerak dira okerrenak aurkoan eta arriskuan zaudete. Horrela ezin dugu jarraitu, agian biak egon behar dezute kanpoan, baina gure erabakia bat kanpora joatea izango. Eta sukaldarien ligako kanporatua da. Oier. Gaur, proba honetan, neu izan minintzak kaleratua. Hori, espotan hartzen, ez da merezidu hemen egotea minutu bat pesi. Mila esker. Plazerra izan da zeu, omen ukitxi. Hori, bai, mila esker dan hori, da, bueno, suerte dan hori, da, merezi da benak egotea okela. Lepo okupaten, esperientzia politxe izan da, bueno, gorantziziak batez benia da, bai. Oier, eskerrik asko iratita laira arro egoteko moduko aita dakazu, benetan. Sukaldari fina dela ezagutzen dugu eta elkarri ikusiko gara bidetik seguro. Eta Gorane, gaur ere... Haupa, Oier. Ei, eskerrik asko txiki. Txilitito. Animo, horrein, eskerrik asko. Plazer bat izan. Gorane, emozionauta. Gaur ere larri biligara. Gorane, justo, Justo ibilizara. Baina ikasiko toki zau etzien, ez que esto estén boten denpora. Horia ez da izango, hemendik aurrera aitzakisa, ez? Ez, aitzaki horia zaharra geratu da. Espabila gonbier duzuen. Bai. Pena, Oier, zugutea, profesionala, aspagitikan ezaguna, gure munduan, plazer bat izan da, eta mila esker menotara. Mila esker da hori. Errekazko, Oier, Una tortilla, esperientzia bat izan da nintzako, nahi naban itxia, lanien eskatu naban permiso alkohola ditz, esan nahi, venga, horrela, gaitxik ez, da txian beba, ez, nire Andriak eta nire laba bizak, eurak beba izan, behar segatik joan haitza, ondo ingozen. Nazier, retorri hona! Zorionak! Urrengo saioan gure izarren artean egongo zara 6 zenbakia defendatzen. Oso pozik. Onta etorri naiz. Behintzat, bai, behin lortzea mantala albeltza eta irista mantala albeltza ukitzea. Hemendikan aurrera torren guztia, opari bat izango da. Batira, agur esateko momentua iritsi da, bakizu oso arro gaudela Euskal Sukaldaritza munduari egin dion ekarpenaz. Eta gu ere amentxe egongo gara, Euskal Sukaldaritzari ekarpenak egiten jarraituz eta Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila sukaldarien ligan. Agur, Gabon!